Bueno, pixkanaka hasi nintzen, lagunekin, tabernan, kartetan, bingo makinan, konturatu nintzen, ni desberdinan nintzela konturatu nintzen, beraie baino gehiago jolasten nuela, ni lagunekin kafe garaian disfrutatu baino gehiago, nire burua jokoarekin pentsatzen zegoela. Egun batean, kasinora, joan behar zutela lagunek, eta, pentsatu nik ere probatu behar dut, zer den kasinoa. Lehenengo aldiz probatu nuen eta gustatu egin zitzaidan. Eta horrela, hasi nintzen, ni futbolean jokatzen nuen, eta entrenamentutera failatzen hasi nintzen, kasinora joateko. Diosunagatik, zu jabetzen zinen, arazo bat zeneukala. Bai, ni jabetzen nintzen. Jabetzen nintzen, ezberdinan nintzen. Nire lagunek ere jokatzen zuten, baina kontrolatzen zuten, esan dezakegu. Gezurretan ibili behar zinen beti? Bai. Gezurretan, bai familiarekiko, bai emaztearekiko, eta... Hasieran ez zineten galduta egon? Bai, oso galduta bakarrik ez, oso galduta, ez dakizu nola lagundu eta joera da bi muturrekoa, edo erabat utzi, edo gertuegi xamurregi laguntzen egon. Eta ostik hori gartzen ez badute, ez dira joaten profesionalena. Asko kostatzen zaio hori. 2005an uste dut izan zela, kasinora joan nintzen, eta ez dakit, goizeko 3 edo 4 edo ez dakit zertzinen, da niz nintzen etxera geri, eta nire emaztea larrituta zegoen, eta familiari hotze egin zion, aber nun nintzen, ez nintzela etxera azaltzen, eta nire osaba bat azaltu zen kasinora, nire arreba bikiarekin, nire bila. Eta, horra azaleratu zen, nire adizio guztia. Enteratu nintzen, kirola puztutako makinak, atera beratzitu duztela, garai hartan, eta nire burua makinatzen hasi zen. Bitu ze erreztasun, jokatzeko. Kasinora sartu gabe? Inor enteratzeko modurik ez, dirua, erreza jokatzeko, eta makinatzen hasi zen, eta harrapatzen ninduten, eta huerta. Erori harrapatu horrela. Tratamendu berri bat hasi zenuen? Bai. Hau bai, ingresoakin. Bai, 2016ko otsailean ingresatu nizen, Virtus adizioa zentroan, Donostian, eta, berriro ere, familia bultzatuta, nire izebarekin funditzen, Virtus zentrura, emazteak ere, nahikoa da, esan zuen, ate aurrean, maleta jarri zizkidan, esan zuen, lehentasuna, umeekin jarri zuen lehentasuna, eta ni, hola ezin du gehiago, eta lehertu zen, eta, eta, niretzako hasi zen inflexio puntu bat, esan nuen, ezin da gehiago, eta aurrera egin behar dut, eta, hortxe, errenditu nintzen, esateko erabat. Eta hor, 8 hilabete pasan dintuen, Donostiko pixu Virtuse zuen pixu terapeutiko batean, rutina bat eramaten genuen, goizean jaiki, kirol pixka baten, terapia, bazkaldu, dinamika egin, dinamikan, gure emozioak eta sentimentuak eta lantzen genituen, ikasten juteko, gero terapiatan, partekatzeko nola sentitzen geran, gure emozioak eta bar, eta ondoren arratzaldean berriz terapia, eta etxera, afaldu, gure bizitza, 8 hilabetean horrela izan zen, gero, gizarteratzen ginenenerako ondo prestatuta egoteko. Zergatik uste duzu? 8 hilabete horiek lagundu ziotela inbesteen ekoitzi? Ze izan ziren? Realitate batekin mozten laguntzen dizulako, berak dauzkan zenbait rutina, zenbait joera egunerokotasunean, horrek aldatu egin behar du.
ze horrek danak eraman du bizimodu bat egitera. Eta ez dira bakarka osatzen. Beraien moduko beste batzuekin partekatuz, elkarri lagunduz, bakoitza osatzen da. Problema daukaten jende diferentea, elkarrekin neurria nola hartzen dioten, da esan ez bezala. Gezurretan egeiz, basekiat nik egin duelago. Orduan, puntua oso ondo harpatzen diote elkarri. Esango zenuke, Donostiako pisu hortan eman zenituen 8 hilabete horietan parentesian jarri zenuela zure bizitza? Bai, familian gandik urrun egon nintzen, tartian behin etortzen ziren, niri bisita egitera, nire emaztearekin harremana hautsita zegoen, eta etzen erraza. Umeak nola etortzen ziren, umeen babesarekin, ondo egoten nintzen, baina emaztearekin lotza eta geizki pasatzen duen. Terapia horrek zertan lagundu zizula uste duzu? Hombre, nik uste dut garrantzitsua izan zela, gehien bat niretzako, nire ezagutzarako, nire burua ondo ezatzeko, gaixotasuna onartzeko, gaixo nengoela, eta gero lantzeko gehien bat, gero erterarako, gizartera ertetzerako ondo prestatuta egoteko. Azkenian pentsatu behar duzu, 25 urteko kontsumoko ibilbide bat, bi hilabetetan ezin dela horrelako errez utzi, eta orduan ondo prestatuta atera behar duzu. Enekoitz, bizitzara itzuli zanean, zein zan zure kezka? Horrekin jarraitzea. Eta konfiantzare irabazi egin behar da, baina espada sentitzen zaildu egiten du aurrera egiteak. Eta orduan, nik uste berak aurrera egiteko hori, ikusi baino gehiago sinestu. Nola goratzeuzu lehenengo eguna? Gogoratzen naiz, lehenengo aldian gerturatu nitzenean, gurasoen etxera, nitzen etxera joan aurretik. Egon ezina, gurasoen aurrean ezin nuen egon, eta banaukan gogoa, bera egin egoteko, baina momentu hori zen niretzako egokia. Eta, momentu gogorra dira. Eta, gero, etxera joan, eta emaztearekin harremanare erreskuratu. Etzen erreza. Hasiera batean, ez nekien, nire duda neuzkan, haberse nire lekua edukiko nuen mailan, emaztearen ondoan egingo al nuen nire duda hori neuzkan. Pixkanaka, relazioa mejoratzen joan zen, errespetatu egin behar izan nuen, eta errespetatzen jarraitzen dut, emaztearen denborak. Terapian esaten zidaten, bera denbora behar du, zu pentsatu behar duzu, 25 urtean nola jardun duzun bizitza bikoitza o bizitza paralelo bat ematen, eta berari sufriarazten, eta horrei buelta ematea kostatu egiten zaio berari, eta pixkanaka buruan sartzen joan zitzaidan hori, eta egia, arrazoi duzu, eta denbora behar du, eta gaur egun ikusten dut aurrera pausu handiak eman ditu dula, eta aurrera doala. Oso fuertea da, aldrebes hori, ez zuen seme aldrebes hori, aldrebeskeriak egiten ari dena. Edo zure anai hori hor da bilena, hori, une batzuetan oso espenitzik gogorrak dira. Esatea, arreba bati, zure anaia diru eskatu dit. Kriston kolpea hartzen dira. Danon konfidantza berreskuratzea lortu duzu? Nik uste dut hori pixkanaka lortzen da, ez dut uste konfiantza guztia lortu dudanik, beldurrak hor egoten jarraitzen du, baina pixkanaka bari dira. Bildur horiek ere disipatzen, esango genuke. Hasiera batean nik neure burua ere
gaixo bezala gehiago ikusten nuen, gaixo bezala baino. Nola liteke egin ditudan danak egin, eta neure burua epaitu gehiago egiten nuen gaixo ikusi baino. Eta gero bueltatzen zara errealitatera, eta ikusten duzu, jendea zuk uste duzu baino gehiago ulertzen du. Eta jokoarekin zer erlazio daukazu egun? Jokoarekin zer erlazio? Bueno, gaur egun jokoarekin zero. Erlaziorik ez daukat. Apartatu egin dut, lokartuta hor aldemenean daukat, utzita, baino, klaro, zaindu egin behar dut, hau bizitza guztirako da. Honen moduko kale batean, jokoa oso presente dago? Bueno, makinak, kirol lapustu makinak ez daude hemen, baina, bueno, alkola bai, alkola presente dago hemen, eta, bueno, esango nuke aspektu horten, bai, arriskuko zona badela, baina, bueno, kirol lapustu dagokinez, ez. Nik herrian hitzaldi bat eman nuen, jende aurrean, eta, bueno, etzen erraza izan, niretzako. Bueno, ni pauso hori eman nuen, gehien bat niretzako ona izango zelako, eta bestaldetik, herria pixkat sentsibilizatzeko gai honetaz. Enteratu nintzen, tabernari batek, hitzaldi hori entzun zuela, eta kirol apustu makina bat zuela, eta kirol makina kentzea erabaki zuen. Hori azkenean, aurrera pausua da baita ere, jendea pixket kontzientziatzen ari dela, eta, goraipatzeko da hori ere. That's abandoned and cold. The folks moved out of it a long time ago. Terapiatan asko ikasi dut, nire barruari begiratzeak, nire sentimentu emozioa partekatzeak, eta egia esango izu. Orain gaur egun ere ikasi dut, jokatzeko gogoa, edateko gogoa baldin badaukat, ikasi dut, esan egin behar dudala, eta hortan asko ikasi dut, eta bildurri gabe partekatzen, humilago izaten ikasi dut, lehen saltatzen duen, lehen oso prepotentean itzen, eta, beste azalean jartzen ere ikasi dut, eta, gauza asko ikasi ditut. Bizi berritzen hasi naiz, eta aldaketa prozesu horretan, gozatzen. What makes a house grand? Oh, it ain't the roof or the doors. If there's love in a house, it's a palace for sure. But without love, it ain't nothing but a house where nobody lives. Without love, it ain't nothing but a house where nobody lives.